Negozio ideia zoragarri bat baduzu, baina ez badakizu nola jarri martxan. Edo bidean galduko otezaren kezka baduzu, Gaztenpresak babesa emango dio zure ideiari eta zure enpresa sortzeko prozesuaren etapa guztietan lagunduko dizu. Zure ideia negozio bideragarri bihurtuko duzu. Negozio planon bat egiteko zalantza guztiak argituko dituzu, helburuak, estrategiak, bideragarritasun ekonomikoa. Izapideak egiteko eta dirulaguntzak bilatzeko erraztasun handiagoa izango duzu. Laboral Kutxari esker, zure neurrirako finantzaketa aurkituko duzu oso baldintza honetan. Lagunduta sentituko zara zure finkatze prozesuan. Eta hortik aurrera ere laguntzen jarraituko dugu gure mentoring zerbitzuaren bidez. Eskatu informazioa konpromisorik gabe. Gaztenpresa, ausartu amets egiten, ausartu ekintzaile bihurtzen.